San Telmo museora gerturatu gara. Bertan, ospakizun batetara gonbidatu gaituzte eta ez edonolako ospakizuna. Irutsuloko hitza aldizkariak 10 urte betetzen ditu. Euskara eta Donostiako kontuak batzen dituen aldizkaria da hau, eta bertan bere zuzendari eta kideekin egon gara. Irakurdi prentsa, bazterretxearen, aizu barkatu modernita, nire momentua da. Bazterretxearen usoa hotza dela eta alde egin du Afrika aldera. Irakurdi prentsa! Bosteuni 10 urte baietz, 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 bikots, 4 abajo, bikots, bosteuni 10 urte baietz, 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 Josela, bosteuni 10 urte baietz, bosteuni, bikots, 4 abajo, Bikots, 4 abajo. 10 urte baietz, 10 urte baietz. Mira, 100, 10 urte zetz. 1000 kolorau, 10 urte baietz. 10 urte? 20, eta 50. Bueno, zorionak 10 urte betetzeagatik hitza egunkariari, eta espero dugu benetan bihotzez beste 10 urte betetzea. Esker mila. Hitzen herria eta herriaren hitza, uztartu nahia horixe da euskalgintza. Kiosko denak bustiko dituen gintza, hitza emanez egiten delako hitza. Hitzen indarra eta indarraren hitza, sarri elkarri mokoka ote dabiltza. Batu ditzagun teoria eta ekintza, hitza emanez egiten delako hitza. Hitzen esana eta esanaren hitza, hizkuntza ez da hiztegi eta aditza. Baizik mundu bat eraikitzeko baldintza, hitza emanez egiten delako hitza. Hitzen balio eta balioen hitza, diru kontutan neurtu ahalko balitza. Konpromisoak ematen dizu bizitza, hitza emanez egiten delako hitza. Hitzen itzala eta itzalaren hitza, arakatzea hori da kazetaritza. Auzorik auzo, kalerik kale zabiltza, hitza emanez egiten delako hitza. Hitzen krisia eta krisiaren hitza, laguntzeko gai izango baldin banitza. Borondatea da aurreneko baldintza, hitza emanez egiten delako hitza. Hitzen tokia eta tokiaren hitza, ostiralero osatu nahian gabiltza. Arnasgune bat zabalduko digun giltza, hitza emanaz egiten delako hitza. Hitzen biziak
Berak eraikitzen du bizitza, ta ez eskelek ordaindutako bizitza. Kale auzoak dituzu zure egoitza, hitza emanez egiten delako hitza. Hitzen herria eta herriaren hitza, hitzen esana eta esanaren hitza. Hitzen balio eta balioen hitza, hitzen itzala eta itzalaren hitza. Hitzen tokia eta tokiaren hitza, hitza emanez eraikiko dugu hitza. Askotan ikusten ez ditugun arren, hitzaren atzean bada jende ugari, langile ugari eta hoien adibide dira Eneritz eta Nerea, hemen gurekin dauzkagun lagunak. Konta iguzue, zer da hitzarentzako eta langileentzako 10 urte hurren hau? Bueno, nik egia esan lanean duela gutxi hasi naiz, orduan langile bezala, hobeto Nerea kontatuko du zer da 10 urte betetzea. Bueno, niretzako bauka nostalgia puntu bat igual, ez? Bada, niretzako bai izan da ariketa pixka bat atzera begiratzea eta pixka errepasoa egitea, ez? Osa, ni adibidez, duela 2007an hasi nintzen lanean, irutxuloko hitzan, eta bai ezagutzen ditu dela, bai irutxulo astekarian lan egin duen jendea, eta baita irutxulo hasieran abian jarri zuen jendea ere. Orduan, bai izan da, atzera begiratzeko ariketa moduko bat, edo ez penaz, baina bai beste momentu batzuk bizitzeko aukera izan da urtemuga edo. Ospakizun ugari egin behar dituzuela entzun dugu, ez dakigu nola ospatuko duzu, zer ekarriko dio 10 urte hurren horrek hitzari aldaketaren bat egongo da? Bueno, ospakizunen artean, pentsatu daukaguna da, azaleen erakusketa bat egitea. Eta gero ere, ekainaldera du jaialditxo bat antolatzea, baina, jugo gera kontatzen gauza gehiago. Eta gero ere, gurekin batera 10 urte betetzen ditu kabil taldeak, orduan beraiekin ere elkarlanan egongo gera ospatzeko. Eta Txantxakun irrati libreak ere 20 urte betetzen dituen ez aurten, beraiekin ere elkarlanan arituko gera. Inventando Zarrotzetan, mintzatzen ziren, espaloietan. Zure txokoan, topatu zaitut, beti bezala. Kontatu idazu, zer gertatu den, nire munduan. Irutxuloko, kaleetako, mutuen hitza. Wall Streeteko, ekonomiaren, garapena ez zait interesatzen. Zurean dago nire mundua, emaiazu kolore, emaiazu kolore, emaiazu kolore. Pirata batzuk iritsi dira abordahian. Frantziako turra jokatuko da bide gorrian. Manu Txaoren kontzertua izan da Groseko hondartzan. Emanaldiak, berrialdiadak, eskiftaia. Wall Streeteko ekonomiaren garapena ez zait interesatzen. Zurean dago nire mundua, emaiazu kolore, emaiazu kolore, emaiazu kolore. Uaze! Baztertutakoaren oiu
ospakizunen artean bada abesti bat, eta Ukabil taldeko kideak izan dira hori egitaren arduradunak. Konta iguzuen, nola izan da sorkuntza hori? Bueno, hasiera batean, idatzi ziguten, 10 urte betetzen genituela gu ere, Ukabilen, eta, bueno, ze asmo genuen urte ontalako. Eta, bueno, beti izan dugu, erlazio estu bat, pixkat Irutxuloko hitzakoekin. Eta, bueno, behaiek ere 10 urte betetzen dituztela, eta, bueno, zileo pixka bat hasi genuen, ondo gongo zan kantu bat egitea, bai, eta bideo bat, eta, hori izango zan la letxe. Eta egia zan, gure bezalako talde bat, normalean, disko bat konposatzen, egoten zea urte erdi, denborakin hartzen dituzu gautzak, eta horrelako proposamen bat, abesti bakar bat egitea, gure lagun hauentzat eta aterako zala hilabeteko epe batetan, oso erronka polita eta gustu hartu duguna, izan da. Orduan, hori, jarri ginen segituan, kantua egiten, egia esan ensaiatu genuen eta, bueno, ikusten genuen balio zuela gure estilorako eta hitzentzako laguntza eskatu genien, bai, Irutxulokoei, baita Gaztelumenditarrei, Beñat Gaztelumendi eta Unai Gaztelumendi, Añorgakoak, eta, bueno, segituan ja dena montatuta zegoen, eta egia esan, epeak etorri zaizkigu gainera, hau aurkezten da ez dakiz egunetan, venga, guazen bideoa egitera, eta asteburu bakar batean, grabatu genuen abestia, bideoklipa egin genuen, eta, bueno, egia esan, emaitzaia segituan berehala ikusi dugu, eta, bueno, oso pozik gaude, kontentu, eta, bueno, ze gehiago, oso divertigarria izan da guzti hau egitea. Oso azkarra, bai, ez? Bai, oso azkarra. Ziztu batean, eta, bueno, pozik gaude emaitzarekin, eta, bueno, espero dugu jendeari gustatzea. Bueno, esan duzue, zuek ere, hitzak bezalaxe, 10 urte betetzen dituzue, badakigu hitzak nola ospatu behar duen, baina zuek zer egin behar dezue urte horren hori ospatzeko? Gu betikoa, kantuak egin, orain egea gure laugarren diskoa izango dena, gure laugarren lana zakigu diskoa izango dena ez prestatzen, kantuak, eta gu ospatu kontzertua jotzen eta musika egiten beti ezala. Rock talde bakea azkenean, zuzeneko talde bakea, orduan hori da gure modua, gure bizi modua, ez? Ezagu ospakizun berezirik betikoak enduta, ez? Dela kontzertuak eman, deitzen duguten tokitikan, eta zarata egin. Disfrutatu. Bueno, espero dezagun bai zuek eta bai hitza, hemendik urte askotara oraindik martxan jarraitzea eta elkarrik ustea. Hitzakoak seguro, gu espero dezagun bai.